Kaixo arratsaldeon, hemen gaude Garazi Basterretxea eta Celeste Agüero Algortatik eta zuentzat ipuin bat prestatu dugu. Espero dugu disfrutatzea, beraz, itzali argiak eta ipuina gozatu. Suaren inguruan kantuak, suaren inguruan eskaintzak, dantzak, istorioak, suaren inguruan argia, desirak, lurraren beroa, sua, batzen gaituena. Mendira abiatu ziren, goizean goiz. Bilera berezia zuten zain. Oso desberdinak ziren, baina denek nahi zuten gauza bera. Elkartu, ospatu. Euretako batzuk ozeanoaren beste aldetik etorri ziren. Baina duela urte batzuk herrian bizi ziren. Beste batzuk hurbilagotik etorri ziren, baina euren koloreak, hizkuntzak eta adierazteko moduak ere desberdinak ziren. Batzuk oso handiak ziren, beste batzuk txikiagoak. Bazegoen bat abiadura handian ibiltzea maite zuena. Beste batek geldirik egotea nahiago zuen, pentsatzen, hausnartzen. Beste batek nahiago zuen eguzki egun batean gorputza belarrean igurtzea. Beste batek ere hori maite zuen, baina lokatzetan egun euritsu batean. Batentzako lehen aldia zen mendi hartan, eta herrikoa zenak mendia zuen lekurik gogokoena. Horregatik, bertan biltzera gonbidatu zituen guztiak. Kirikinoa zen Euskal Herrian jaio zen bakarra. Oso isila hasieran, baina oso zintzoa. Denbora hartzen zuen bestengana hurbiltzeko, baina egiten zuenean oso atsegina izaten zen, eta konfidantza ematen zien ingurukoei. Marrubiak jatea maite zuen, egunean zehar lo egitea eta gorputzak hiribiltzea. Bigarrena izan zen bilerara heltzen. Lehena kondorra izan zen. Haizea alde zuenean abiadura harrigarriak hartzen zituen, eta dida batean heltzen zen leku guztietara. Kirikinoak ez bezala, berak nahiago zuen egunean zehar hegaz egin eta gauez lo egin. Bidaiatzea maite zuen eta kultura berriak ezagutzea. Denbora gutxi zeraman Euskal Herrian, familiarekin etorri zenetik. Heltzen hurrengoa Arganeko ahuntza izan zen. Horrela deitzen zen Marokon jaio zelako, eta bertan Argan izeneko zuhaitza dagoelako. Bertako beste ahuntzek bezala, zuhaitz horretako hosto eta fruituez elikatzen zen. Txikitatik ikasi zuen zuhaitzetara igotzen. Ahuntzak
oso arin ikasten zuen dena. Euskal dantzak maite zituen. Heltzen azkenak Llama eta Leopardoa izan ziren. Llamak historia kontatzea maite zuen. Oso pozik zetorren Leopardoari amonak txikitan lotara joan aurretik susurlatzen zizkion handetako kondaira batzu kontatzen. Leopardoak adi entzuten zuen, eta pentsatzen zuen Misionesetako kondairako jaguaretearen oso antzekoa zela bera. Arina eta zehatza, baina lasaia eta pentsakorra ere bai. Llama eta Leopardoa lagun onak ziren. Musika maite zuten. Llamak txalaparta jotzen ikasi zuen heldu eta 5 urtera. Leopardoa hilabete batzuk baino zeramatzan Euskal Herrian. Atzaskal luzeak zituen eta kontrabasua maite zuen, naiz eta jenbea ere jotzen zuen. Oraindik ez zekien txalaparta jotzen, baina saiatzen zen bere lagunari txakunaz laguntzen. Guztiak menditontorrean elkartu zirenean bilera hasi zuten. Kirikinoak hartu zuen hitza, suaren festa heltzear zegoela esateko. Ahuntzak eta Leopardoak batera esan zuten. Ze festa! Eurek ziren, oraindik udako solstizioa Euskal Herrian bizi ez zuten bakarrak. Ezekiten ze festa mota zen. Llamak errituala azaldu zien. Kontatu zuen oso antzinako ospakizuna zela. Urteko gaurik laburrena eta egunik luzeena ospatzeko. Su handia piztu eta bere inguruan gauza ugari egiten zituztela. Abestu, dantzatu, desirak eskatu, suaren gainetik salto egin. Kontatu zuen, askotan desirak eskatzeaz gain, gertatutako gauza txarrak ere erretzen zirela. Batzuek papertxo batean idazten zutela, eta beste batzuek ahoz gora esaten zutela. Kondorrak gehitu zuen, Latinoamerikako herri askotan ere antzeko ohitura zutela, kolonizazioaren aztarna. Eta leku batzuetan desira onak lurperatzen zirela, usta bezala, hasi eta biderkatzeko. Hala ere, esan zuen ere badirela, beste hainbat ohitura eta festa. Latinoamerikan antzinatik bizi diren herri indigena ugariek sortuak. Leopardoak esan zuen Ginean, bere jaioterrian, ez zela jaiori ospatzen, baina bai oso festa luzeak, jenbe eta dundunez lagunduta, eta dantzaz eta kolorez beteta. Leopardoak kirikinoari galdetu zion, ea zenbat denbora zuten festa prestatzeko. Kirikinok 2 egun bakarrik falta zirela erantzutean, tximista erori zen, eta uri bortitza hasi zen. Harin, aterpe bila abiatu ziren. Kirikinoak oihukatu zuen gertu kobazuloa zegoela. Txikia zela, baina eurentzako leku nahikoa egongo zela. Leopardoaren gainean jarri zen, eta korrika joan ziren guztiak. Heltzean, kaskabarra ere hasi zen. Hasieran, berehala pasatuko zela pentsatu zuten. Kondorrak bere linterna hartu eta piztu zuen. Ikaratuta esan zuen,
inoiz ez zuela horrelakorik ikusi, baina agian egun batzuetan atertuko zuela. Ezekien zenbat egun. Arriskutsua zen, ekaitz ezezagun baina indartzu horren azpian, herrirako bidea egin, eta bertan familia eta lagunekin suaren festa ospatzea. Zelan piztuko zuten sua ezin baziren atera? Gainera, guztiek zekiten, urak suari irabazten diola, eta ez dagoela uraren azpian piztuko den zurik. Kirikinoa tristetu zen, eta ez zuen inork horrela ikusterik nahi, kiribildu eta bere arantzez babestu zen. Handiak, zein txikiak, guztiak ziren beldur. Hauntza, harri batera igo zen hausnartzera. Bera ere triste zegoen. Gogo handia zuen udako solstizio jai hori ezagutzeko eta bere lagun berriekin konpartitzeko. Kondorrak zerura begiratzen zuen, ulertu nahian zer gertatzen ari zen eta hodei haserretuek zer esan nahi zieten. Jamak negar egin zuen. Inork ez zuen txintik esaten eta horrek urduritzen zuen, tristetzen zuen. Leopardoa beti izan zen ekaitzen beldur. Distraitzeko bere atzaskal luzeekin lurrean marrasten hasi zen, eta gogoratu zuen amak zerua haserretzen zenean eta gorputza dardarka hasten zitzaionean abesten zion kantua. Amak esaten zion euria ona zela, gure laguna, lurra bizirik mantentzeko ezinbestekoa. Gogoratzen zuen nota bakoitzak, hitz bakoitzak hobeto sentiarazten zuen. Pizkanaka hasi zen, lehenik tarareatuz, baina konturatu zen, abestia urrun sentitu arren, bere oroimenean bizirik jarraitzen zuela, gorputzeko txoko batean ateratzeko zain. Animaliak ere pizkanaka hurbilduz joan ziren, besarkatzen zituen kantu hori hobeto entzuteko. Abestiak ekaitza txikitzen zuela sentitu zuten. Tu nena falla de rienana, tu nena fa no mena qui. Tu nena fa, inena muma, tu nena fa, inena sewama. Tu nena falla, nyamanem birin, sewama tu nera. Tu ne, nyamane, tu ne guibo. Bi egun pasatu ziren, baina ekaitzak ez zuen atertu. Festaren egun aldu zen, eta inguruko herrietan ere ez zen zurik piztuko, gutxienez euriteak gelditu arte. Eramandako janaritik pizka bat geratzen zitzaien oraindik, eta Jamak proposatu zuen, tripak beteta gero, berotzeko dantzatu egin zezaketela. Arganeko hauntzari euskal dantzak irakasteko eskatu zioten. Kirikinoa lotsatiegia zen, eta hasieran esen animatzen. Ondo ezagutzen zituen horren, bakarrik ausartu zen, pizka bat abestera, hauntzak bestei pausuak erakutsi ahal izateko. Jamak, Jujuiko karnabalito izeneko dantza erakutsi zien. Eta kondorrak Kolonbiako kumbia, bere hego erraldoiak astinduz. Dantza guzti horien bidez, desirak, oroitzapenak partekatu zituzten, eta herriko bestekin konpartitzeko gogo handia piztu zitzaien. Kobasuloan egindako festa hori inoiz bizitako festarik bero eta koloretsuena izan zen.
konturatu ziren euren gorputzen bidez suaren bero hori sortzeko gai zirela, besteekin elkartzen. Hurrengo goizean, euria amaitu zen. Txorien kantua eta koloretako tximeleten hegadak entzuten hasi ziren. Urrunetik itsasoaren soinua ere heldu zen. Animaliak pozik jaitsi ziren menditik. Bertan bizitakoa beste animaliekin ere partekatu nahian. Berandu izan arren, erabaki zuten egun hartan sua eta festa hondartzan egitea. Horrela, itsasoko animaliek ere parte hartu ahalko zuten. Animalia guztiek jakin zutenean hondartzan festa handia egongo zela biltzen hasi ziren. Abestu zuten, dantzatu zuten eta elkarri istorioa kontatu zizkioten ilargipean. Bakoitzak desira bat eskatu zuten. Suari eskatu zioten, baina itsasoari ere bai. Jaio ziren herria eta orain bizi diren herria batzen dituen itsaso zabal eta misteriotsu horri. Kirikinoa ere pospozik zegoen. Munduko txoko askotako gauza ugari ikasi zituen. Hain txikia zenez, ez zekien bidaiatu ahalko zuen. Baina bazekien, bere lagunetako bakoitza besarkatzean, txoko horietako guztietako beroa sentitu ahalko zuela.
arrasti ondan hori, ekainean gauz, ezta? Ekaina oso sasoi berezia da, ikasturtea amaitu da, uda hasiko da. Ekaina zer esan nahi du ekainak, hitz horrek? Ekaina da ekia, eguzkia, goian, gainean, eki gaina, ezta? Oso hitz berezia, hilabete baten izena da, bagila edo ekaina edo, izen gehiago deko euskeraz, baina gu batez ere bi horrek erabiltzen ditugu. Eta zer esan nahi du hitz horrek? Solstizioa, da eguzkiarekin lotutako hilabetea dugu hau. Gaina Gabonetan sua ere egiten zen, etxe barruko sua, egiten zen, enborra erra egiten zen, etxe barruko jaia da Gabonetakoa. Hori da solstizio bat, neguko solstizioa. Gero, udako solstizioa da kanpoko, plazako eguna, ezta? Esaten da, San Juanetan plazan, Gabonetan txapan, ezta? Orduan da barrukoa eta kanpokoa, ezta? Orduan, egun horretan, San Juan egunean, gaurko egunez, bihar izango da San Juan, baina gaur San Juan bezpera egunez, egiten zen zu erraldoi bat. Eta zu horrek gauza asko adierazten ditu. Elizak berarentzako hartu ditu horko ideia batzuk eta, baina guk azalduko ditugu gaur, apur bat, zer esan nahi zuen lehen euskaldunentzako, egun horrek. Aipatu dugu solstizioa, udako solstizioa, baina zer ikusi dauka solstizioak San Juan egunarekin. San Juan eguna da ekainaren 24an, edo bezperan, San Juan sua eta egiten dugun horretan, eta solstizioa da 20an edo 21an. Aurten zein egunetan izan da, badakizue? Ekainaren 20an gabeko 12:04 izan da solstizioa. Egun hori oso berezia da eguzki ordu gehien daukan eguna izan da. Eta segaitik solstiziotik pasatu da solstizio jai horretara San Juan jaia ospatzera 24an edo 24 bezperan. Eleizak hor bere eragina eduki du eta gaina kalendario egutegiak joan dira moldatzen, eguneratzen eta azkenean hor traslazio bat egon da. Segaitik Gabonetan kristauek Jesu Kristoren jaiotza ospatzen dute eta lehenago beste zinezkera pagano batzuk egon ziren, orduan Eliza gauza batzuetan azkarra danez, esan dugu behitu, hemen Euskaldunek ospatzen dituzte jai berezi batzuk, Euskaldunek, Zeltiarrek eta beste herri Europar batzuk eta hor jarri zuten euren jai nagusia. Eta handikan 6 hilabetera berarekin lotutako bera aitzindaria izan zen San Juan. Orduan San Juanek abisatzen zuen Jainkoaren edo Jesu Kristoren etorrera eta bestea, orduan Eliza jarri zuen jai paganoetan, Euskal Herriko jai jator aspaldikoetan, jarri zuen bere santurik garrantzitsuena eta bere jairik garrantzitsuena. San Juan da santuen artean bereziena, segaitik ospatzen da jaiotza. Gainerako santu guztietan heriotza, martiria ospatzen da. Eta da berezia. San Juan berez hil zuten edo ospatzen da heriotza, Bakion eta beste herri batzutan, uste dut abuztuaren 28an dela, uste dut, baina hori Euskal Herrian ez ezaguna da, batez ere ospatzen da jaiotza. Jaiotza da solstizioarekin bat egiteko, jai bat. San Juan eguna eta solstizio eguna lotu izan dugu beti zuarekin, jaiarekin, plazarekin, ordanak batuta, udaren hasiera, ikasturtearen amaiera, baina zuaz gain beste elementu bi agertzen dira hor egun horretan. Eta batetik dago ura, bestetik dago sua, eta bestetik dago landaredia edo natura daukan indarra egun horretan. Segaitik ura da oso elementu berezia. Erlijio askotan eta zinezkera askotan da purifikazio elementu bat, gorputza garbitzeko, renovazioa edo apur bat berriztearekin lotura daukan elementu bada. Euskal Herrian batez ere, eta gaur egun ere baserri askotan eta herri askotan eusten zaio tradizio horri, gabeko intzetan edo goizeko intzetan, intza bakizu zer den, ezta? Intza da, bedarrak eta zelai guztiak agertzen direnean bustita ez edo goizean, horre dira intza, Bizkai aldean esaten diogu garoa horreri, orduan hor oinutzi jarrita edo biluzik, batzuk biluzik egiten dute, hor bakoitzak ikusten du ze osasun maila nahi duen lortu eta hori da sarnaren kontra edo gaixotasun, azalaren gaixotasun, azaleko gaixotasun batzuk saneatzeko oso elementu importantea. Eta gero, Nafarro aldean eta Gipuzkoako zenbait lekutan eta beste ohitura bada, eta da zenbait iturri, San Juan iturrietara, iturri berezi batzuetara, joaten dira gazteak, edo pitxar bat bete, eta joaten dira familiakoengana. Urte hasieran egiten da, ur goiena, ur barrena, baina hau da beste urarekin lotutako beste elementu bat. Egia da batzuk bainatzen direla erreketan, ibaietan, hori Euskal Herrian nahiko ohitura ez da oso zabalduta egon, baina badago, baina bitxikeri moduan algortako, emakume hori ja uneskero hil, beste ez da gure artean,
eta bere familiarekin, ja oso emakume zaharra zen, eta bere amarekin, iaia eguzkia irten aurretik, goizeko 6etan edo lehenago, joaten zen Ereagako hondartzara eta bainatzen ziren itsasoan. Orduan amak esaten zuen, hori inezkero urte osoan osasuntsu mantenduko zala familia hori. Egia da, Espainiako leku askotan eusten zaio Andaluzia aldean edo itura hori dago. Euskal Herrian ezain beste, baina oraindik asko dago ikasteko edo gure zaharrengandik. Natura eta landaredia zelan dago sasoi honetan? Udaberria amaitu da, uda dator, eta orain dago sasoi betean. Dago berde, berde beste kolore bat hartzen, baina indar handiz. Gure baserritarrentzako eta gure aspaldiko euskaldunentzako naturak indar berezia zeukan, ezta? Animismoan edo euskal sineskeretan zenbait landarek, zenbait espezie, zenbait zuhaitzek eta indar berezia zeukaten. Eta bi aipatuko dotzuetaz gaur, batetik da leizarra. Leizarra zautzen dozue, osto badakizu zelakoa da leizarra, ezta? Orduan hori gure baserrietan, gure etxeetan jartzen zen San Juan egunean eguzkia irten aurretik, batzen zen, olako adar bat apurtzen zen, sartzen zen ateburuan, ate ondoan jartzen zen, eta etxea babesten zuen parte txarrekoetatik, sorginetatik eta bestelakoetatik. Hori Bizkaian eta Gipuzkoako zenbait lekutan bada ohitura hori, oraindik ere. San Juan adarra edo. Bigarren espeziea da, bigarren landarea da elorri zuria edo arantzazu herria hor dago ere, arantza, eta hori da beste arantzaduna da, beste zuhaitz bada, ez dakit hain ezaguna da, baina gure baserritarrentzako, gure lehengo euskaldunentzako oso berezia zen. Eta hori ere jartzen zen etxeko atean, batzutan kurutza eginda, baina hori da erlijioaren berrikuntza bat edo, hori adartxorre jartzen ziren ateetan, eta hori etxeak, elementu horrek, babesten zuen etxea tximistetatik. Orduan, bi elementu horrek dira oso importanteak, baina gero beste espezie batzuk ere badauz, ezta? Egun horretan, batzen ziren San Juan txorta osatzen zen, batzen ziren zenbait landare, eguzkia irten aurretik beti ere, orduan batzen ziren, eta jartzen ziren hor, garia, jartzen ziren trumoi garoa edo ira, sartzen ziren anpolaiak edo gereziak, edo baserriak ematen zituenak, eta basoko zenbait landare, batzen ziren, bedeinkatzen ziren elizan, eta jartzen ziren, horrek ez ziren jartzen atean, gordetzen ziren etxean. Tximista zegoenean, sartagin batean erre egiten ziren batzuk, etxeko atarian, gaur egun ere egiten da hori, zenbait lekutan, eta orduan tximistak baretzen dira. Orduan hori sineskera hori oso zarra da. Beste elementu bada San Juan aretsa edo San Juan aritza edo San Juan zuhaitza. Herriko plazan, batzen da zuhaitz bat hori gau horretan, herriko gazteak, neska mutila joaten dira mendira, mozten dute, librea da, edo zeinen zuhaitza moztu daiteke, horre ere eztabaidak egoten dira. Orduan mozten dute, herriko plazan jartzen dute zuhaitza, eta igotzen dira, bueltak ematen dizkiote, zuhaitz horrek indar berezia dauka, da naturaren indarra, egun horretan islatzen dena. Eta beste elementu bat askotan aipatzen ez dena da, egun horretan mutilak, edo neskak, gaur egun ere egiten da alderantziz, joaten ziren euren gustoko nesken etxeetara eta apaintzen zuten ataria. Neska jakin gabe, haien gustokoa, eta orduan modu horretara lortzen zuten maitasuna nagusitzea. Orduan maitasunaren gaua ere bada San Juan bespera, edo San Juan gau hori, edo solstizio eguna. San Juan eguneko elementu nagusia edo elementu printzipala da sua, ezta? Sua zeren ikurra da eguzkiarena, ezta? Eguzkia, gure, eguzki loreak ere zadirazten du, eguzkia, ezta? Jartzen zen, hori ez dugu aipatu lehen, sartzen zen etxeko atarietan, jartzen zen eguzki lorea, eta orduan sorginak oso kuskuizera diren ez, eta nahi dute zenbat arantzatxo dituen, eta orduan egun argitzen da, eta orduan ez dute zenbatzen, orduan etxea babestuta dago, ezta? Eta eguzki lorea da eguzkiaren olako ikurra, edo eguzkia ordezkatzen duen elementu bat. Horrez gain, sua da berrikuntza, garbikuntza elementu bat, ezta? Sua pizten dugu, erretzen ditugu elementu zarrak, iazko txorta zarra edo, San Juan sorta botatzen dugu sutara, erretzen dugu iazkoa, eta gauza berrietara prestatzen gara, gauza berrietarako. Eguzkia oso importantea zala esan dugu lehen, eta eguzkiak, sasoian jartzen ditu gure ustak, ezta? Artoak, gariak, eta batez ere garia sasoi batean, ezta? Eta orduan, uztailean garia behar bezala etortzeko, behar zen, eguzki ordu horrek ez joateko hain azkar, eta orduan eskatzen zitzaion eguzkiari indarra eta jarraitzeko argia emoten. Gero, gure kantak edo gure suaren inguruan kantatzen ditugunetan, barrikan, hemen, herri askotan, oraindik edadekoi galdetzen badiezue, oraindik gogoratzen dute San Juan Bagileko edo San Juan Bagileko esan dugu lehen, ekaina dela, San Juan Bagileko sapok eta zuek erreteko.
eta gero garik eta hartok gordeteko. Orduan, gauza txarrak usta eta gure natura, gure usta, gure etxeko baratza eta kaltetuko dituen elementuak baztertu, eta orduan nahi dugu indarremon eta usta behar bezala etortzea. Orduan, beste ohitura bat Euskal Herrian oso importantea, eta askotan, edo erdi astuta dauena da, gazte kuadrilla asko eta hain gazteak joaten ziren mendira sapi batekin, eta orduan ikusten zuten eguzkia dantza egiten. Esaten den, egun horretan, latinez da solstizio esan dugu, eguzkia geldi dagoela, pentsatzen zuten eguzkiak dantzan egiten zuela. Egia da oso modu berezien ikusten dela, goiz horretan, orduan da eguzkia dantzan ikustera joaten da jentea oraindik ere Euskal Herrian. Dana da ezberdin, dana ezin da egin, danoi egin digute egoera honek min. Konforta utzi da, hoitzea da gida, helduko da argia poliki herrira. Piztuko da sua, argituz pausua, eta aldenduko da bengo zizua. Gau motzonetatik, suaren magiatik, berpiztuko dargia gureak elarretik. Zenbateko kaosa txertoa bilatzen, suak ez egiteak nau desesperatzen. Beroak ez alzuen birusa akatzen, konfinamendurako irten bidea zen. Aurtengoa ez da izango San Juan bat normala, bakoitza bere etxetik ez da plan makala. Ez dezagun montatu guk kriston perkala, ea datorrena den betikoak bezala. Ezin da presentzialki ospatu zepena, solstizio berri bat da orain datorrena. Eman eguzkiari dugun indar dena, eder egin dezagun gaurik laburrena. Eder egin dezagun gaurik laburrena. Urte erdia pasa den arren, ez zaigu pasa alperrik. Batzuentzako bizitakoak, ez du izan alde honik. Baina joan deuna den egun hontan, zeo zer topatu dut nik. Erretzekotan ibili arren, ezkara erraustu oraindik, ta erredurak ongi sendatzen, naiz oraindik baden lanik. Behar bezala egingo dugu, salto suaren gainetik. Behar bezala egingo dugu, salto suaren gainetik. Aurrean zu dotorean, bueltaka dantza taldean, hortxe saltokak idean, aurten ez dugu ordean. 2020ko San Juan gaua, iluna argi gabean, baina aintzina sorginek zuten, bizipoza boterea. Beraz eurei eman birusau, deusestatzeko bidea, akelarreko edabetan.
senda bidea, dago senda bidea.